Bai, markatu, justu, itzulpena, eta gero badakizue streaming bidez ematen dela plenoa, eta, markatu atxeden tarte hau, gaiei helduz, nik esaten ditun, sartu gaitezkela setasunetan, atzetik aurrea jungo naiz, milak ere lehenin ditun gai batzu erantzun nahi nien, baino, hor, udal arkitekto aholkulariak egiten duen txostenean, sartzen da urbanizazioaren setasun batzutan, hor, egia da, eskatu edo planteatzen diela hobekuntza batzuk, eta tartean, espaloia dago, espaloi hori eremuaren barruan sartuta dagolako, eremuaren barruan ez badago, ezin da sartu. Hor gero, erabiltzen den terminologiari buruz, nik ez dakit egokia dan erabiltzaile usuario izena, baina esango nuke usuario erabiltzailea erabiltzen duena. Merkataritzan bezero edo kliente izaten da ordaintzen duena, ez? Baina, ez dut uste horrek aldatzen dunik printzipioz hor egon daitezken erabiltzaile horien edo behar horien inguruko hausnarketa eta hor esaten dana da, berrikuntza hori eskatzen dela. Hortik aparte, esan, kirol ekipamenduko partzelak, hirigintza reglamenduan araututa dago, edo zein eremu berri garatzen danen, hainbat zuzkidura bete behar diela, eta espazio libretan kirol ekipamendurako partzela batzuk utzi behar dira. Partzela horiek udalarentzat gelditzen dira publiko bezala, egie da, ez dagoela beharrik berez partzela jasotzen dulako udalak, lursaia jasotzen du, eta lursai hori gero udalak hornitu behar du, beste leku guztietan egindan bezala, eta hor bai planteatzen da, hobekuntza hori planteatzen baldin bada, eskatzea gehikuntza hori edo ekipamentua berak egitea. Eta Goierri eskolaren inguruan eta egoeran inguruan, espaloian inguruan, gurekin eriz dago, eta berak erantzun. Atxaldeon, nire Arizia esan naiz, Goierri eskolaren ordezkari, juntako konzertazioko partela gana, Goierri eskola, eguneko 21,9 eta plan partzela aldaketa hori sustatzen dira bai, bere proportzioan. Hor azaltzen den indikazioak die hobekuntzak, eta da, udalak eskatzen dela plan partzela hori aldaketa hori burutzeko, eskatzen den hobekuntzak. Hobekuntzak, bertan izan duen biztanentzat, bai ordiziarrentzat eta bai Goierri eskolako erabiltzaileentzat. Ez joan erantzuten. Zuk adierazi duzu zergan eskatzen dela. Eta zure harri dira. Nik esan dizut zergatik eskatzen dela gauzeek. Eta tarten dago Goierri eskolan plantean dela. Ekipamendu deportiboa ez dakit baten bat begiratu duzuen plan partzial hortan eta planean azaltzen duen eta goran G10 bat publikazioa goran geratzen da gaur minutu honetan redondo bat ditu nahi espazio batean, parke baten duen eta geratzen da Goierri eskolatik horretu dagoen eremu batean. Horreziarrentzat aparte geratzen da eremu batean. Zesioa horrezten gana da eremu zentralizatu baten egitea, ez bakarrik bertan dagoen biztanentzat da horrezi horreztuntzat eta erabiltzaileentzat erdibide batean. Horregatik eskatzen da terrenon zesio hori. Eta hau planteatzen dela, momentu eta eskola gauken eremu bat, eskolan patronatoa etxek diela, denontzat irabazi gunean izan daikeelako eta dalako obra oportunaz edo izan daike montatzen da egiten da edozer, egon iriki batean izatea, zer Goierri eskola ez da egon itxi bat, nizta kotxentzat itxik lan bertatik behin eta mugatzekoa, eta horretik publikatzen da. Espaloia horretuntza, hori berezin dizun bezala, aspalditik eskatzen duen zerrela, baina bertako eginua eta eginuan dagoenez, urbanizazioa burutzen da, eta urbanizazio hortan horrekuntza ere sortzen da. Berdin, eskola aldean, espaloia bat egitea eskatzen da. Eta da, eskolan bizarrera dimitzen ditu duela, eskara guztierik agarrezten dituzuna, Goierri eskolako lotura daukanak, eta zergatik eskatzen duen. Horrekuntza horik ikusten delako, eta horregatik jartzen ditu teknikoak. Edo guk alabertzen dugu. A ver si me he explicado el culo o qué. Si cuando estoy diciendo eso yo es porque estoy
como mínimo exigiendo. Lo que me extraña es que el ayuntamiento todavía no haya hecho nada con eso, con lo de la acera. Es mi extrañeza que refleja, he dicho, y si me parece muy bien, si se hubiese hecho hace 20, 30 años, mucho mejor, ya estaría hecho. Eso es lo absurdo, es decir, lo que me duele es que mis hijas que han estudiado en la escuela que hayan tenido que subir por una acera de mierda. Eso es lo que me duele a mí, eso es lo que me duele, que no hayan tenido que tener iguales condiciones que los que van al instituto o que los que van a la Icastola. Eso es lo que me duele. Y luego lo otro es mi extrañeza, que se ponga ahí un espacio deportivo y que se diga como eso. Y en cuanto al es pertenece no al derecho civil, no al derecho de ciudadano, cosa que sí le da derecho de ciudadano cuando dice en el informe los habitantes, porque son los habitantes en el derecho, no los usuarios. Es del derecho mercantil, es clarísimo. Si no, bueno, en derecho administrativo también existen los usuarios de... No somos usuarios. Son temas jurídicos, pero bueno. Pero no somos usuarios del ayuntamiento y somos vecinos, que es muy distinto. El lenguaje es muy distinto. Cambia radicalmente la concepción. Radicalmente. El derecho administrativo también acepta a los usuarios de los servicios. Entonces, en cada... usuarios de los servicios sí está estipulado. Bueno, nik ez, aipatu dut leno, Milak ere planteatu dula, eta, nola baiteko, kontzesioa edo ez dakit zeitz erabili dezun, baina, nik ere mahai gainen jarri nahiko nuke, leno berriro esan dut, galdera batek nire ikuspegitik erantzun gabe jarritzen dula, eta zertarako ze hainbat gai azaldu ditugu foro ezberdinetan, ez dago kontra argudiorik, baina jarraitzen dugu errepikatzen, 54 horiek egin ez egin, aurrerakinaren kontra doala, plan orokorraren kontra doala, esan nahi dut, ez dakit, publikoki esan behar dugu alde batetik aurrerakinean 4 alternatiba daude eta bitan etxe bizitza hauek daude, eta beste bitan daude 82.000 metro karratu industrial pabelloietan. Orduan, esaten ari geanean, esaten dugu, bai, euki behar dugu, konzesio bat, errespetu bat, eta esaten ari geanean gauzak ez dienak edo ikusten dugun bestela, aurrerakinaren kontra doa, aurrerakineko ze alternatibaren kontra. Zein da beste alternatiba 82.000 metro karratu industrial sartzea ere montan esaten ari bagea erreserbatu behar degula eta etxe bizitzak ez ditugula nahi, industria nahi dugu, nik uste, ez dakit, eskatuko nizueke momentu batzutan kokatzea, esaten dituzuten hoiekin zer esan nahi dezuten. Ze, bai, debatea auki dezakegu, baina debatean planteatzen ditugun kuestioak amainatuta baldin badaude, Mila, aurrerakinaren kontra doa benetan, aurrerakina etzan onartuta, baina zuk esaten dezu, bai. Estamos hablando de si se va a dar o no el dato que se está pidiendo, que nosotros hemos pedido, pero que la plataforma está pidiendo. Yo no voy a entrar al otro debate, entraremos con las cosas que se pueden entrar, o si se va a entrar en otro ámbito, que va a ser jurídico, que sea. Pero, porque, insisto, hay elementos de juicio suficientes como para contrastar ese informe que se ha hecho, en varios aspectos. Pues es que se necesita tiempo para trabajar eso. Pues bueno, eso ya será otra cuestión. Pero lo que estoy diciendo es que es una petición de una plataforma ciudadana, que luego siempre queremos que la gente se organice y haya plataforma y haya actividad, que lo que pide es un mes. Punto. ¿Para qué? Pues para organizarse. ¿Para qué? Para buscar un informe jurídico que sea, por ejemplo, contrario a este, que tenga argumentos suficientes. ¿Para qué? Pues para intentar que esto no se resuelva de la forma que se pretende resolver. Hacemos así y luego el que quiera que se vaya a juzgar. Es sin más. Yo creo que son elementos de convicción. No creo que sea nada más. Que sean argumentos jurídicos, argumentos legales para que esto no se retrase. Pues no hay. Tú tienes la prebenda, tú eres el alcalde, nadie más. Bozkatu ingo dugu, bozkatu inbar dugu.
Bozkatu inbar dugu. Baina, udarak erabilitzen dago hilabete txosten bat ateratzeko, o sea, 4 meses para hacer el informe. Es un informe que en una semana y pocos días se entrega a los demás para decir, bueno, pues esto es lo que hay y nosotros tomamos una posición. Baina ez da horrela, ez da esto es lo que hay, da zuek egindako zalantza batzuei erantzuna. Zuek planteatutako argudio batzuei erantzuna da, eta hemen jokatu dezakegu tenis partido bat izango baliz bezala ad eternum, baina eske badirudi hemen mai gainen jartzen ari dien gaiak berriak diala, ez jauna. Osea, oraintxe bertan egiten nahi zaiona da erantzun bat, por cierto, expediente mailan, ze erantzuna ematen zaie denei, alegazioa egiten zaio plan partzialari. Eta guk uste dugu dagoela behar bezala argudiatuta, eta berriro esango dut, denbora urrats ezberdinak egon dira eta aukera ezberdinak, eta bai jarraitzen ditugu hasieratik entzun ditugun planteamenduak berriro planteatzen gure ikuspegitik argitu ditugunak, eta esango nuke zalantza gutxirentzako lekuarekin, eta berriro esaten dut, ez dagoela epe guztiontan helduleku bat mahai gainean egiteko. Orduan, nik hori esan nahi dizut, Adur, lau aldiz esan dezu, ez dela argudiorik eman, ez dela pixozko elementurik. Eta esaten ari da, denbora emateko, ze aste, baino pixka bat gehiago, ia bi aste, soilik eduki ditugu, txosten horiek irakurri ahal izateko, eta azterketa juridiko bat egiteko denborarik ere ez da egon. Eta esaten ari gerana, hain zuzen da, denbora ematea, argudio horiek eta argumentazio juridiko hori ere esploratu ahal izateko. Eta zure erantzuna da, ez da zuela eman nahi denbora hori. Hori da nahi zulertzen. Esaten duzu, ez da zute argudiorik eman, eta esaten dugu, denbora behar dugu argudio berriak emateko, txosten horri erantzuteko. Eta zure erantzuna da, ez da zute denborarik emango. Hombre, hor sartu gaitezke ruleta batean, bukabarik ez daukan ruleta batean, baina hain zuzen daude eskatzen duguna. ematen dituzten, hasieran? Ematen dituzten. Txosten bat eginda, bi txosten egin dira, 4 hilabetetako denbora eraman dizuena, gure alegazioei erantzuteko. Eta txosten horiek ikusi nahi ditugu, aztertu nahi ditugu, gure ustez kontradizioa dituzte, eta nik ez, zatik, enaiz aditu honetan, baina aditu direnek esaten dute txosten horiek, lehenengo, dauzketela gauza batzuk arakatu ezin daitezkenak, Edurnek esan dituen sententzia horiek, ezin ditugu arakatu, ez daukate trazabilidaderik. Orduan, eskatu ditugu sententzia horiek, eta oraindik ez ditugu jaso, trazabilidade ikusi ahal izateko. Baina, edozein dela sententzia horiek, eski igual sententzia horiek esaten dutena, bueno, igual horrela izango da, baina beste elementu batzuk daude, zalantza juridikoa sortzen dutenak. Orduan, eskatzen ari gerana da, hain zuzen ere, denbora hori sakontasunean aztertu ahal izateko. Eta erantzuna da, ez dezute denborarik izango. Eta ez dezute denborarik izango, eta ez dezute argudiorik eman. Argudioak emateko denbora behar dugu, ez dezute denborarik izango. Hombre, noraino jarraituko dugu horrela. Erantzuna baldima, ez dezute denborarik izango, bai ez da, hori da erantzuna. Nik eskatu nahi dizu momentu batean, ze ez da justua ere, nik uste dut, eta hemen bi pertsona daude, bengo gunean, hau da, juridikoa edo alkulari juridikoa, eta nien ginen, eta uste dut, Edurne eta Larraitz egon ziren biak, eta banaka, alegazio guztiak, banaka, aztertu genitun, erantzun genitun, zuen zalantza guztiak saiatu ginen erantzuten, sententziarena, ez da iruditzen bidezko esatea guk esan genuen sententzia horiek hor daude, eta gehiago da, hemen egontzan beste pertsona bat ere, sententzia hori momentuan aurkitu zuena, orduan, ez ziguten eskatu esan zuten ez daude, eta pertsona bat egontzan hemen, bidaliko dizugu, baina ez da eskara bat intzegula bidaltzeko, edo remarkatuko, zatik hemen bazeon pertsona bat esan zuna, sententzia hori nigoen bertan aurkitu dut. Interneten, da orduan isildu intzineten,
Orduan, nik ez daukat inongo arazorik sententzia horiek igortzeko, baina ez esan eskatu ditugu eta ez ditugu igorri. Ez, sententzia horiek guk esan genuen ez geneukala inongo arazorik, eta gaina esan zuen, abokatok esan zuen ez dago inongo arazorik bialtzeko, baina hemen momentu hortan pertsona bat zeon, eta sententzia hori aurkitu zuen, eta orduan isilduen zineten, zeatik momentu ez dut, niko haintxe bertan aurkitu dut. Eta orduan, hortan gelitu zen, orduan. Gauza dian bezala, etzait iruditzen bidezkoa ere guri esatea, eskatu zaigula dokumentazioa, ze nik uste gure aldetik betik egon gehala prestu informazioa emateko, prestu erantzuteko, denbora gabe, hau da, etorri ginen lehengo gunean, dana erantzutera, ordurik gabe, eta nik uste dut, danak egon zinetela gurekin lasai asko, erantzun genitula, dana zalantza guztiak, nik ulertzen tori, baino, edifikazion ponderada, guztiak ondo azaltzen saiatu ginen. Eta aukera eman genuen, ze egiteko orduan. Iritzen zait eta guk gure lana egiten dugu ere, eta pixka bat gure lana ere jartzen da, zean, eta nik uste dut bidezkoa dela, esanez guk informazioa ez degula eskutatu, ez zaigu eskatu, eta eskatu zaigunean eman izan degula. Ez que ez zait iruditzen bidezkoa esan dezuna lehen. Kau, bueno, baino. Gu ez, eta badakigu, pasatzen dugu, baino, txosten juridikoan, sartzen bezala, sententzia gogatzen badituzu interneten, azaltzen sententziak ez daude gai horrekin lotuta. Eta bai, publiko zegoen pertsona bat, esan zuela. Horren itxesan sententziak edo sententzia lortan aurkitu zuen? Ez berroa. Eta nik, minutu hortan esan zuen. Zuen esildin zinen zaurkitu dintzun, bueno, berdin dio, hau da, niri bihar bertan bialtzeko ez daukat inongo arazorik. Bale, hau baina, ez da bialdu, ez zalako eskaregin, ze momentu hortan nola aurkitu zuen pertsona horrek, hortan gelditu zen. Ez da inongo arazorik, gardentasuna ez da gure ezea. Txosten hori goteko zuzen behar da. Ez, dira, zuek jartzen dituzu referentziak. Bale. Baina, referentziak hori ez da ondo. Bialduko izu sententzia eta ordun itzaiten naiztea hori ordun. Zuk ez dezu aurkitu, guk sententzia hori badauzka ordun. Bialduko izugu eta gero hitz egiten dugu, baina ez esan, ez dialazeak edo akatsa dagoela hitz egingo dugu, bialtzen dizugunean. Bueno, bai, barkatu, nik uste, sartzen nahiea eta esan bezala nik ez dut ezara erabakiko, hemen bozketara eramango dugu gaia, Bibienak planteatu du, iritzi ezberdinak azaldu ditugu, baina, ia sartzen nahiea, planteatzen ari dian sententzi horien egiazkotasuna zalantzan jartzen, eta berriro esango dut, denbora pasada iraileko pleno hontan zenbait zehaztapen esan zienetik, eta gaur da eguna aipatzen dituzue aholkulari juridikoak, eta gaur da eguna ez dezutela mai gainean jarri pista bat ere. Osea, ez dezute jarri berdin dit jurisprudentziaren beste bide bat, beste aukera bat, osea, errepikatzen goaz, orduan berriro esango dut, sensazioa da, zuek etorri zineten, ezintzun etorri abokatuak, eta munduko borondate honenarekin, bazenekiten egon gozala, etzegon apunte bat, ekarriko zuna nolabaiteko eztabaida juridiko bat hemen jartzen ari da inguruan. Osea, azterketa bat egiten da, alegazioari erantzuten zaie juridikoki, guk bozkatu, ze alegazioak bozkatzen dira banan-banan, gure erantzunkizuna hartzen dugu ea txosten horretan konfiantza daukagun edo ez, ze alegazioak bozkatu egiten dira, eta guk, momentu honetan erabateko konfiantza dago, eta konfiantza hori urratzeko eukidezuten aukera bakoitzean, ez dezute imintzio bat egin, ez dezute adierazi kontrakotasun horren inguruko. Aipatzen dituzute generikoki, baina ez dezute mai gainean jartzen hildo bat bera ere ez. Zuek egin dituzute alegazio batzuk, baina Podemosek ere beste batzuk egin ditu, aurkeztu zanetik, lurralde batzordean egontzan, aholkulari egontzan, eta ez dezute galdera bat bera egin.
pasadan asteotan, galdera bat bera ere egin, edo idazkari edo aholkulariari, orduan, ez dut esaten zalantza guztiak argituko zen dituzketenik, baino kontxo, bat bera ere ez. Osea, ez da momentu batean izan daitezken zuen aholkulari horiek, ez dute hausnarketa orokorroietatik aratago epeak badakigu pasa diela, zuzkiruak badakigu pasa diela. Badakizue kasu honetan jurisprudentziak eta kasu ezberdinak, ez da, pasatu dira eta ez naiz martxora jungo. Irailean ja hemen bi gai potolo egon dira ebazteko. Lehenengoa zen aukera gelditzeko eta bere garaian hartutako erabakien irmotasuna, eta hori irailean hemen zuek aurkeztutako mozio bati idazkariak esan zion ez ala legezkoa. Orduan, lehenengo erantzunak hemen publikoki akta dago, bideoa dago, zuei erantzunak eman zitzaizkizuen, hemen publikoki plenoan idazkariak zuen alegazioien inguruan. Eta iraietik ona, ez da ezer gertatu, ez da ezer aurkeztu, eta berriro esango, zertarako horrek, guretzat jarraitzen du erantzunik gabe. Ze ez dezute helduleku bat berare eman, eta ez diot helduleku hori zuek eman behar dezutenik, baina entzuten dugu, lagundu digute, guk ere baditugu, txostena garatu beharko da, baina ez dago ezer planteatzeko, eta gaur arte, aurreko astetik ona ez, iraietik ona hitzein gendun, iraietik ona ez, maiatzean aipatu gendun, atzera bueltatzea, aurrerakina, eman ditugu azalpenak, dokumentuak hor daude gaina, ez ditugu asmatu. Osea, lurralde antolamendua hor dago, atzera botatzea ezinezkoa da, eta azalpenak ematen dira, baina jarraitzen dugu. Argudio berdinak entzuten, baina ez daukate inungo oinarririk. Orduan, Ez dakit gogoratzen zean, baina eske, guantxe gakoa ere indezu, guk hemen gaude eta ardura batzuk ditugu, eta gure erantzukizunarekin bozka horiek hartzen ditugu. Eta bozka horiek hartzeko, konfiantzazko txostenetan oinarritzen gea. Eta gaur da eguna, zuen alegazioen aurrean, bere garaian egin zen dituztenak, eta ondoren ere denbora eukidezutenak, osatzeko, esango dut, iraietik ona gai baten, eta ez dezute zer planteatu, eta guk, noski, bozkatu behar dugu gure arduratik, gure erantzunkizunarekin, eta gure konfiantzazko argudioak daudelako. Eta berriro esango dut, argudio horien aurrean, bakoitzak noski bere irakurketa egingo du, gure aurrean ez, bi aste ez. Alegazioak daude aurkeztuta dauden momentutik. Eta epea handitu zen, eta irailean erantzun zitzaizuen, pleno hontan. Eta iraietik ona zirkinik ere ez. Orduan ez? Gauza bat, azkenengo zuek jajun zinetenian, gelditu ginen idazkaria, Edurne, Biok, eta Bibiana, eta Ana. Eta azkenengo momentuko gure zea honekin, zirrikituren bat edo esperantza txiki bat, nun egongo ziteken nekan ezan, aholkularia. Berak esan zon, igual, ez balitza probatuko 83 etxe bizitzana eta geldituko balitz aurreko planteamendua, agian aburuzari ez ditzaioke igual dudatan geldituko zen denbora baten, eta denbora barne horretan plana alko zen, baina alako zerbait esan zon. Berak esan zuna zen, aukera bakarra aldatzeko hori lehen esan deguna, eredu aldaketa bat eskatzen zabiltzate. Hau da, ez zaudete plan partzialaren modifikazio edo aldaketa puntual hortan. Zu ez zaudete plan partzialak egiten dituen horietan aldaketak eta eredu bat aldatzeko. Eta esaten zizuen aukera bakarra zegoela planamentu orokorra aldatzea. Baina beak esaten zizuen planamentu bat orokor bat aldatzeak denbora asko darama eta bakarria aurrerakin egiteak bakarria lizitazio egin, kontratatu aurrerakin egin eta guzti hori eta behin-behineko onarpen egiten danean ordun bai, behin-behineko onarpenarekin ekarriko lituzke lizentzien paralizazioak, baina ordurako aburuzak jada erekina egin daukiko luke. Zetik horre denbora darama, plan orokor baten egikaritza, hori erredakzio hori egitea eta onarpenak
bere denbora daka. Hori da, Baina igual- zirrikitxo bakarra, esaten zuen, da planaren onarpen bat, baina plan bat onartzeak zer dakar, ordurako plan partzialaren obrak amaituta goriak. Baina igual ez... Esan zuen, hor zirrikitu, aukera bat bat zegoela. Bere garaian, baldin eta planamentu orokorra, redakzioa, Mila, nien nengoan aurrean, eta, nien nengoan aurrean, eta nik entzunun, zea esan zuen, hemen, zeo aukera bakarra, zirrikitu bakarra zan, bere garaian plan orokorra onartzeko, osau da, ja prozesu hortan egotea, eta behin-behineko onartzen egotea. Baina entzun nahi degunean, A ver, yo estaba allí en esa reunión también y el plan de... No, sigue, ya. Lo que se dijo, y además estuvimos hablando de que se cuadró el círculo, porque estábamos además desde el principio y antes de que se le contratara, entre todos buscar algún resquicio legal, porque si algo quedó claro es que en el momento en el que estamos, en el 2025, no era el plan de ninguno de los que estábamos aquí, porque las cosas en un momento dado se ven de una manera y en otro momento se ven de otra. Y dicho esto, además cuando se le contrata a la abogada, se le contrata con la expectativa de que se busquen resquicios legales para que esto no salga adelante. Cuando nos quedamos con ella hablando y estiramos de la cuerda para ver qué posibilidades hay, para ver si se puede parar o si se podía haber parado, y se analizan todas las cuestiones, lo que se nos traslada son varios puntos. Que no hubiera empezado con las construcciones, que no puede ser, porque ya, con lo que ha ido haciendo, porque sí que ha empezado a actuar. 2, que no se hubieran respetado las dotaciones de vivienda de protección oficial que en su momento se hicieron, porque la norma está para unas cosas y para otras, pero se hicieron y se juntaron, en este caso en San Juan, entonces con eso no podíamos tirar. Y la otra cosa que se nos planteó es que durante estos años, si se hubiera hecho el Plan General de Ordenación Urbana y se hubieran establecido otros criterios y él no hubiera empezado a desarrollarlo, realmente sí que ahí se podía haber interrumpido, se habían podido poner trabas, pero tampoco era el caso, porque el Plan General de Ordenación Urbana no se había hecho, y eso es lo que se nos trasladó por parte de la abogada. Entonces, claro, la situación que nos decía, nos encontramos ahora mismo en una situación en la que no hay margen de maniobra. Entonces, por lo que estáis trasladando es lo malo o lo menos malo. Entonces, nos encontramos ahora en una situación en la que no vemos la posibilidad de salir adelante. Lo hemos estado hablando muchísimo, estamos ante un criterio jurídico, legal, el no cumplimiento de lo que es legal tiene unas repercusiones para el pueblo de Ordizia, que pueden llegar incluso al endeudamiento de muchos proyectos para la ciudadanía. Y es que estamos en un callejón sin salida, es lo que se planteó el otro día en la reunión, por lo menos con lo que yo me quedé. Entonces, yo es que no veo jurídicamente. A mí me encantaría que plantearais de verdad una opción en la mesa, que algún abogado o abogada se le ocurriera de repente, tuviera la varita mágica de haber puesto una solución. Pero es que nos encontramos en todo este tiempo con las alegaciones que se han planteado que yo, sinceramente, es que no veo la luz, no veo por dónde podemos salir. Bueno, yo, a ver... Bueno, bastakit, bozkatu behar da puntu hau, barneratzea, edo... Naya, va a ser rápido, ¿eh? Lo único que quiero decir que a mí me sorprende, pero sobre todo me da muchísima tristeza que no se vea como un motivo ya el requerimiento ciudadano. Ese es un motivo para dar tiempo. Incentivar la participación ciudadana. 2, nosotras como representantes de la ciudadanía también estamos pidiendo tiempo porque queremos hacer un ejercicio pleno de nuestro derecho de deliberación. 2, y luego, insisto, creemos que a todas nos hace falta tiempo y creemos que al gobierno también, y lo explico sin ánimo de confrontación. A ver, tiempo, creo que incluso
incluso para mejorar la propuesta de acuerdo que se trae hoy aquí a este pleno de aprobación definitiva. A ver, voy a entrar en la propuesta de acuerdo. El acuerdo recoge las alegaciones presentadas, identifica quién las formula, señala el sentido de la resolución. Eso consta en el texto y es importante, es muy importante decirlo, hay que reconocerlo. Dicho esto, entendemos nosotras desde nuestro grupo que la propuesta de acuerdo, tal y como está redactada, remite a los informes técnicos para conocer las razones de fondo y no incorpora en su propio texto una explicación que permita comprender fácilmente por qué se está adoptando cada decisión. Entonces, esta forma de proceder es plenamente legal, también hay que decirlo. Sin embargo, teniendo en cuenta que el acuerdo es el documento que se publica y el que llega directamente a la ciudadanía, creemos que ganaría en claridad si se pudiera explicar mejor y, si es posible, si se pudiera explicar por sí mismo. Insisto, yo no quiero, y no se trata de cuestionar el trabajo técnico. De hecho, quiero agradecerlo. Se trata de poder ejercer nuestra responsabilidad política con el tiempo, la serenidad necesarios para analizar y explicar por qué se decide, y ya lo he dicho antes también, explicar por qué se decide, por qué se toman las decisiones en este espacio. Por eso pensamos que dedicar algo más de tiempo también al acuerdo permitiría reforzarlo, hacerlo más comprensible, facilitar una mejor rendición de cuentas ante la ciudadanía. Por eso estamos dando 3 razones primordiales para nosotras: la participación ciudadana, la consideración que merecen, nuestro derecho como cargos electos a hacer la deliberación plenamente y vosotras incluso a mejorar el acuerdo que se trae hoy a este pleno. Eta nik gehitu nahiko nuke refleksio bat. Atentzioa ditzen dit, nola alde batetik danak hau betetzen deun, ez dijo txarria, komentario hori, baina esanez, inungo bi modelotako batekin ez gaudela ados, inungo bi proposamenekin, eta gero, eskatzen denen bakarrik eta milaren izatzet, hilabete bat, ez dala exagerazio bat, 4 hilabete tardatu dienen alegazio erantzuten, hilabete bat eskatzen denen denboran, gu ados gauden etete utopiko horretarako edo aldaketa honen reskizio bat bilatu eta aldaketa honi buelta bat emateko informazioa lortu, espertoekin konsultatu eta hori eskatzen zaigunen denbora besterik ez, eta horrekin lortu da dezakegu hemen danai hau betetzen zaigun helburu bat, akaso, edo ez, baina akaso bai, nola ez zaie denbora ematen. Ez da pixkat hipokrita gure aldetik esatea, bai, bueno, ez genuke nahi hau egitea, ez modelo hau, ez bestea, eta hauek esatu dute, guk, dauzkegu hemen gure atzean lanean abokatu batzuk ikuste dituztenak reskizioak, denbora bakarrik behar dugu. Ez zigo denbora emango, ze ez dugu ikusten denbora emate hori. Me parece un poco hipokrita gure aldetikan, sin ninguna maldad, nik uste dut, aukera baldin badao hilabete batek ez du ezer aldatuko, gainea hilabete horretan guztian, hori eraikitzen jarraituko dute. Eta ez baldin bada ezer lortzen, ingo dituzte, bozkaketa berriz etortzen danean, ingo dituzte edo aurreko proiektukoak, edo onartzen baldin bada, eta ikusten da, intentzio batik onartuko dela, urrengo proiektukoak. Hilabete batek benetan zer aldatuko do. Mundua bukatzen da hilabete bategatik, nik uste ez ez. Ezken nik uste denak gure argudiak argi utzi ditugula, eta argudiatu erantzun txanda hontan ez genuke sekula bukatuko. Orduan berez, nik ez dut gaian ere kabuz gai ordenetik aterako, esan duen bezala bozketara eramango dugu, eta udalbatzak erabakiko du bere zinegotzi guztiekin. Bozkatzen dugu puntua ateratzea gai ordenetik, edo ez.
Beraz, aldeko bozkak puntua ateratzea. Podemos bi. Aurkako bozkak puntua geldituko litzake. Beste guztiak, PNV, EH Bildu eta PSOE. Bere hortan gelditzen da eta bozkatu egingo. Lehenengo puntua izango litzeteke, 2025ko azaroako 27an udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren akta zirriborraren onarpena. Ez badago zer esateko, aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da. Bigarren puntu izango litzeteke, 2025ko abenduak batean udalbatzarrak egindako ezohiko eta presazko batzarraren akta zirriborraren onarpena. Bozkatzen dugu, aldeko bozkak. Hau onartuta gelditzen da. Barkatu, 2025ko abenduak bostean udalbatzarrak egindako ezohiko eta presazko batzarraren akta zirriborraren onarpena. Bozkatzen dugu, aldeko bozkak. Laugarren puntu izango litzeke, behin betiko onarpena HIE 30 Iangualde eremuaren plan partzialaren aldaketa puntualari. Nik uste hemen aurreko puntuan argudio guztiak behintzet gure aldetik mahai gainean uste jarri ditugula. Esan bestela guk adierazi gendun gure bozka herri batzarrak erabakiko zula eta hola erabakizun aurreko astean. Barkatu? Bai? Ulertu ez zerbait esan dezula barkatu. Eta, zentzu hortan herri batzarrak bai baloratu zuen aldaketaren alde egitea, ulertzen dalako, momentu hontan aukera daukagun aukera bakarra da aurretik onartuta zegona berrestea edo aukera horren aldaketa horren alde egitea. Erabakia denontzat bezala ez da erraza izan, tripetatik eta haserretik eta pentsatzen degunetik bozkatu genezaken edo pentsatu genezaken ezezkoak eskuak garbitzen dizkigula eta bere garaian hartutako erabakia beste batzuen gain uzten dula. Baina bai uste deu, leno aipatu ditugun arrazoi hoiengatik, 27 familiar edo planteatzen den 82 etxe bizitzen aldaketa horren aurrean, eta ez ditut hobekuntzak ez dira derrigorrezko edo ezinbesteko zerbait erabaki alde batera edo bestea juteko, bai irutze zaigu, hausnarketa eginda eta erabaki beharko bagenu eremu batean daukagun kargarik gabe bi aukera hauen artean zein hartuko genuken, guk uste dugu aldaketa onartuta dagoen hori baino hobea dela. Eta horregatik, aurretik ere bai komentatu ditugu beste gai gehiago, baina guk alde bozkatuko. Nuestro voto va a ser en contra. Lo que hoy se nos trae aquí no es solo una ordenación urbanística, es una decisión política que define qué modelo de vivienda y qué modelo de pueblo queremos, y ese modelo no lo compartimos. No lo compartimos porque este proyecto define un modelo de crecimiento con consecuencias directas sobre el territorio. Implica seguir ocupando suelo y transformando un entorno con valor ambiental y paisajístico. Creemos que Ordizia debe tomar sus decisiones urbanísticas también desde los límites del territorio y la responsabilidad ambiental, porque crecer implica saber dónde, también dónde no construir.
Eso también implica crecer. Este proyecto responde a un modelo de vivienda orientada al mercado, que no garantiza que las nuevas viviendas respondan a las necesidades reales de acceso a la vivienda en Ordizia. No estamos hablando de vivienda pensada para jóvenes que quieren quedarse en su pueblo. No estamos hablando de vivienda pensada para familias trabajadoras. No estamos hablando de vivienda que garantice el derecho a vivir. Se nos dice que se construyen más viviendas, pero más viviendas no es lo mismo que más derecho a la vivienda. Si las viviendas no son accesibles y no responden a las necesidades reales de la mayoría social, lo que se genera es más desigualdad y más presión sobre el mercado, no más soluciones. Cuando hablamos de vivienda no hablamos de números ni de planos. Hablamos de personas que quieren quedarse en su pueblo y no pueden. Hablamos de jóvenes que trabajan aquí, pero no pueden vivir aquí. Hablamos de familias que sienten que Ordizia poco a poco se les escapa de las manos. Un pueblo no se construye solo con ladrillos, se construye con vida cotidiana, con arraigo y con futuro. Y cuando la vivienda deja de ser ese derecho para convertirse en un privilegio, algo profundo se está rompiendo. Algo profundo tenemos claro que se rompe. Nosotras defendemos otro modelo y no lo defendemos solas. Lo defendemos junto a una parte importante de la ciudadanía que quiere una Ordizia habitable, donde la gente pueda quedarse, donde crecer no significa excluir y donde la vivienda no sea un filtro social. Por lo tanto, la pregunta no es aquí cuántas viviendas se construyen. La pregunta es qué intereses y qué necesidades se deciden priorizar en este proyecto. Y hoy esa prioridad no nos convence, ni a nosotras ni a gran parte de la ciudadanía de Ordizia. Defendemos un modelo de pueblo que ponga en el centro a su gente, a su entorno y a su futuro. Queremos una Ordizia para vivir. Eso es lo que queremos. Una Ordizia para vivir. Y esta no es solo una modificación del plan parcial, es una modificación del rumbo del pueblo. Y ese rumbo no lo compartimos. A ver, yo por mi parte podría seguir dando también muchos argumentos emocionales. Tengo muchos más para darlos. Lo que pasa es que mi responsabilidad, y más siendo jurídica, me lleva a tener argumentos jurídicos. Ese es el problema, que es mi responsabilidad. Argumentos emocionales para votar en contra. Si tuviera que votar en contra, que no es de lo que se trata, para que no se construyera, evidentemente lo sabría. Aquí no estamos hablando de eso, estamos hablando de un modelo o de otro modelo. Entonces, es el mal menor. Y jurídicamente, los argumentos jurídicos están ya expuestos, los hemos debatido. Entonces, no es un problema para la ciudadanía de Ordizia lo que está comentando Viviana. El problema lo podemos tener a posterior, si realmente paralizamos esto, si porque emocionalmente lo sentimos así lo paralizamos, vamos a hipotecar a la ciudadanía de Ordizia. Entonces, realmente la votación que en mi caso yo voy a manifestar lo hago desde un criterio jurídico, no lo puedo hacer desde un punto de vista emocional, o sea, sintiéndolo mucho porque no es mi modelo en el año 2025, pero es que no veo otra salida jurídica. Entonces, emocionalmente, pues todas las que estamos exponiendo desde el principio, desde que llevamos meses hablando de este tema. Hau ez da gure gaur egungo etxe eredua, gaur egin behar bazien ez zan eredu hau izango, baina errepikatu da bezala denbora guztien hemen, egia hitzeiten bi etxe mota, etxe tipologin gatio. Bifamiliarrak, unifamiliarrak. 350 metro, 100 piko metro. Bi solairu, lau solairu. Osa, egia beste tipologi bat eta zitzeiten. Eta hemen ez da erabakitzen etxek bai edo ez. Da, etxe tipologie. Eta gure ustez gaina honek, adierazi da bezala eritzeko, beste onura batzu dauzke inguruko
gauzetan. Orduan iruditzen zaigu, esan dezun bezala zuk, Ana, dentro de lo que malo, lo menos malo. Holaxe pentsatzen nik. Nik orain ez nuke onartuko hau. Baina dentro de lo menos malo, lo malo es lo menos malo. Oixe. Es una pena que no se tenga en cuenta, en consideración, no solo la parte emocional que queremos traer aquí, que es legítima y que estamos seguros que comparte la mayoría del pueblo. Porque la mayoría del pueblo no es jurídico. La mayoría del pueblo no es jurídica como tú, o como tal vez lo puedo ser yo, como lo es Naya. La mayoría del pueblo ve este proyecto desde un sentido emocional y es legítimo que eso se ponga sobre esta mesa. Barkatuko diazu Bibiana, baino ez zaitut hartzen zu herri honen gehiengoaren ordezkari bezala, ni izan ez daiteken bezala. Orduan, esan nahi dut, ondo dago eta ondo iruditzen zait, zuk egin dezakezun argudiategi hori, baino, niretzat ere erreza da, baino guain galdetzen dizut, zure bozkarekin 27 unifamiliar hoiek apuntalatzen eta bermatzen naizean momentutik, zuk egin dezun diskurso guzti horrek, ea ez daukan koherentzia arrakala bat, onartzen ari zian eredu horrekin. Ze, bi planteamentu horien aurren, zuk baten alde egiten dezu. Gero pentsatu dezakezu horrek bidea ekarriko duela, bai, hori geldituko dalako, hori geldituko dalako, ze egiten da hausnarketa hori, berriro esango dut, ez gaude 2000 urtean edo 2009an, hausnarketa hori egin zan. Ez gaude erabakitzen hor eraikiko dan edo ez. Hori erabaki zan. Erabaki zan eta irmoa da gehiago gustatu edo ez gustatu. Planteatu dezakegu formula horietan, baina ez gaude erabakitzen hor eraiki edo ez. Eta gustatuko zaigu gehiago edo gutxiago, baina ezezkoa bozkatzen nahi zatenen, ez haudete esaten ezezkoa bozkatzen nahi zatela. Esaten nahi zate gelditu dadila aurretik onartuta dagoen plan partzial hori. Gero zuek, logikoki eta zilegi da, pentsatzea horri buelta ematea erresagoa izan daitekela bai edo ez. Baina ezezkoarekin onartuta dagoenaren eredua apuntalatzen dugu eta aldaketarekin beste bat. Ezezkoa ez da ez eraiki. Eta hori da bozkatzen ari geana. Beste gauza bada pentsatzea, eta hori erabateko zilegi da, zuek pentsatzea ezezko horrekin agian ez dala egingo erresagoa izango dala, dana dalakoa. Baina ezezko horrek egiten duna da, esan ez, gelditu daitezela, 54 etxe bizitza hori. Solo una cuestión. Si se ha traído aquí, si se ha pedido la modificación del plan, será por algo. Porque si ya estaban bien con el plan que tenían, con las casas maravillosas grandes que al principio se veía hasta con piscina, pues ¿para qué traen la modificación? Solo eso lo quiero dejar ahí. Bueno, yo quiero decir que no sé si no me he expresado bien, que la legitimidad emocional la respeto y digo que la tengo además, no entiendo las palabras. Lo que estoy diciendo es que mi responsabilidad aquí es tomar un criterio jurídico que no perjudique, en este caso, a la ciudadanía, y entiendo que esa paralización, esa no aprobación, trae otras repercusiones que, en este caso, van mucho más en contra de la ciudadanía, porque es el mal menor, porque serían menos viviendas y que ese es mi criterio jurídico. Quiero dejarlo claro, pero respeto toda la parte emocional porque es que la he trasladado y la transmito, porque yo también la tengo. No he dicho que no lo tengo. Vale. Hola, bada, bozkatzen dugu. Vale. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Vale, kanbe betikoa onartuta gelditzen da, SUE, bozka bat, EH Bildu 7 bozka, Adurrek 2 bozka dauzkalako, eta PNVek 6 bozka. Vale, onartuta gelditzen da.
bosgarren puntua izango litzateke haurreskola partzuergora bilakatzeko protokolo konpromisoa onartzea. Bueno, gai honekin gero idazkariak nik uste azalduko digula, bere txostenean jartzen ditun baldintzak, baina, bai gustatuko litzaidake, gai honekin damakigun bilakaera pixka bat azaltzea, ze, egia da, 2021 urtetik 10 bilera izan ditugula hezkuntza sailarekin soilik, eta hemen badaude batzuk, Alotzako langileekin ere, 2022tik ona 8 bilera baino gehiago, helburu garbi batekin, eta da, langile horien subrogazioa bermatzea, beti ere, Alotza eskola partzuergoan integratzeko. Apostua garbia izan da hasieratik, are gehiago partzuergoaren baldintzak aldatu zienetik, baina lerro gorri bat izan da langileen egoera apuntalatzea o bermatzea, ze gogoratu nahi dut hemen, 10 bilera horietan, pandemian hasi ginen, lehenengo bileretan jaso gendun erantzuna izan zala, langileak kaleratu eta lokalak bere horretan eskaini genizazkiola partzuergoari, ez? Berez, gogoratu nahiko nuke bilakaera luzea izan dela, zorionez oraintxe bertan badaukagu, mahai gainean protokolo hau uste dugula nahikoa ez dela, baina urrats bada eta ez dugu behintzet gure aldetik argudiorik eman nahi, pausoak eman ez ditugula adierazteko. Egia da, esan zaigula, eta ez dugu eztabaidatan sartu nahi, langileak bermatzeko, subrogatzeko aukera bakarra lehenengo udalak municipalizatzea edo gure ganatzea dela. Esan bezala, ez gea temati jarri eta zalantzak hor ikusten dugu zergatik guk subrogatu baldin baitzakegu partzuergoak zuzenean ezin ditun subrogatu, baina horre mahai gainean jarri dira argudio ezberdinak, gu prest gaude eman beharreko urratxoiek emateko, eta hori da zentzu batean protokoloak jasotzen dona, guk hezkuntzari eta partzuergoari eskatu genion, bai idazkaritzatik eta bai kontu hartzailetzatik esate zitzaigula, aldez aurretik eta langile horiek udalera igaro aurretik, bide horri bat, hitzarmen bat, sinatuta eduki beharra genukala, benetan bermatuta edukitzeko horren urrengo urratsa izango zala partzuergoan integrazioa. Eta protokolo honek intentzio horiek jasotzen ditu. Egia da, protokoloa bere horretan, eta hortan idazkariak bai adieraziko du, zein dian ditun arrakalak, ze azkenean protokolo hau espaldin bada hitzarmen baten jasotzen, protokolo hau zuen jakiteko orokorra da, gure egoeran dauden udalerri ezberdin guztientzat planteatzen dana, baina protokolo honek behar duna da jarraian ordizirako espezifikoa izango da hitzarmen bat, nun jasotzen dan ze langile dauden, ze entzinatasuna dituzten eta ze baldintzatan subrogatuko dien, edo ez, baina hori zehatz-mehatz jasotzea, eta hori oraindik falta da. Berez, Eusko Jaurlaritzak ere lortu gendun, aurtengo diru laguntza izango da, azkeneko diru laguntza jasoko duguna udal aurreskola daukagun udalak, berez, azkeneko etel edo lile legea aterazanetik, hor antza Jaurlaritzako legelariek kontrako txostenak egin dizkiote laguntza horri, eta gure errealitatetik bada modu bat, udal aurreskolaren bideragarritasuna erabat itotzeko, ze diru laguntza hori gabe oso zaila da bermatzea, are gehiago partzuergoak momentu honetan eskaintzen ditun baldintzekin, doakotasunarekin, eta orduan protokolo honek hori jasotzen du, hitzarmenak sinatuta egon beharra dauka logikoki edo lotuta apirilerako, datorren urteko apirilerako, ze helburua izan behar da 26-27 ikasturtea partzuergoan hastea. Egia da,
iraiera arteko tarte hori igual eduki dezakegula egin behar ditugun lanak egiteko, baina hitzarmen hori sinatuta egon behar da, familiei eta gurasoei matrikulaziorako esan behar diegu, alotzak orain arte bezala jarraitzen duen edo partzuergoan dagoen. Beraz, urrats bat da, eta, espero dezagun lehenbailen hitzarmen hau izatea, eta besterik gabe, mendik ere gonbite bat, egin zaizkigu gonbiteak, eta ikusi ditugu argazkiak eta prentxan, eta, bakarrik esan jarraituko degula, bilera hauek egiten, eta, gonbite bat, hauntza hor biltzen geanean, argazki ateratzeaz gain, langileekin biltzen gean, eta hitz egiten dugun zeintzuk dian, beraien baldintzak, eta zeintzuk ez, ze hemen 2021-etik helburu bat jarri baldin bada mahai gainean, izan da partzuergora integrazio hori noski bai bermatzea, baina bertan dauden langile horien egoera ziurtatzea, eta ez zerbait salbuespeneko bezala, baizik eta aurretik, behasain eta beste leku batzutan egintzan prozesuekin bezala, bermatzea, gaur egun dauden langile horiek jarraitzea, ordizin, haurreskola zerbitzua eskaintzen partzuergaren aterkipean. Baina, bai eskatu nahi diot, idazkariari onartuko dugu, baina azaltzeko zer dan hemendik aurrea falta zaiguna, eta besterik gabe zuek jakiteko, bai partzuergoari guk behintzat helarazi dizkiogu egun dauden langile guztien baldintzak, adina, aintzinatasuna, titulartasuna, euskara gaitasuna, eta soldata egoerak horrekin beraiek hitzarmena egin dezaten. Helarazi genien baita ere, martxoan hemen osoko bilkuran hartu zen mozioak hartu zuen erabakia, eta erabaki hortan Ordiziako udalak erabakitzen du haurreskola partzuergoan integratzeko urratsak ematea, hori ere beharrezko urrats bada. Espero deu gaurko protokoloak ere norabide hortan irmoki ezarriko ditula, bai Jaurlaritza partzuergoaren intentzioak eta gureak, eta orain akuilua sartzea eta korrika egitea dagokigu, hitzarmen hori apirilerako sinatuta eduki behar dugulako, bai edo bai, 26-27 ikasturte hortan Ordizian partzuergoa martxan izateko. Ez dakite azalpenak eman du. Langile bezala eskerrak eman adurreri, eta esan, bai, argazkin atera dela prentxan, eta gu pena pixka bat daukeula zeatik, garen bertan eontzeate argazki ateratzen, eta ez inguratzea zerbait esatea, pena eman digu, benetan. Eta hoixen bakarrik, gauzatzen dan aldan hobetona eta aurre egiten den. Ez dakit adur komentatu diazu azaltzeko. Berez, hitzarmenaren, hau da, komentatu zigutenean eta une guztian egon da borondatea hitzarmen hau egiteko, eta zegina guk bai zalantza juridikoki ere zalantza asko genuzkan, ez bakarrik Ordiziak, hor gaude Usurbil Aretxabaleta, idazkari danak dantzan ibili gea, nola egin behartzan, eta azalpen gutxi ematen zitzaizkigun, partzuergotik ere, eta ez genekin, eta formula biatzen, eta hauek bueltak ibili da. Egia esan, guk udaletik gure etxeko lanak egin ditugu, zuen langile guztien taula, baldintzak, zuen entzinatasunak eta informazio guztia helarazi genizkien, eta espero genuen, eta hortan gelitu zien hasiera batean hitzarmen bat, eta nik uste berez legeak, 39 eta 40 legeak esaten dituzten hitzarmenak formalizatuko zituztela, edo behintzat proposamen ingo zigutela, baina konpromesua aurkeztu dute. Konpromesu hortan, bai da egia esaten dela, konpromesu hartzen dela, eta eskatzen zaio udalari konpromesu hori hartzea, eta esaten du, gauzat digarria dena, eta esaten du, ez dula ondorio juridikorik, printzipioz konpromesu hori hartzeak.
hori da, pixka bat kontuartzaileak eta idazkaritzak badauka. Azkenean, bereek egiten ditu konpromesu hortan, egiten duzuna da, berein baldintzak onartzen dituzu. Eta bereek esaten dute, bereiek partzuergora personala bideratzeko, derrigorrez, zerbitzuaren municipalizazio espediente bat egin behar degula, hau da. Langile guzti horiek udalera ekarri behar ditugu. Horrek guri suposatzen digun guztiarekin, hau da. Espediente guztia, montaketa guztia, ez horregatik, ez lanagatik, errepte guztiak aldatu eta guzti hori. Ez dago inungo arazorik, guk prestu, guzti hori aurrera emateko, baina ez digute esaten ere, zenbat denporarako, nola egin behar dan, ze kostu, ez digute orduan. Noski, alde hortatik ez zehaztasun eskatzen diegu, bai, borondatea une guztian udalarena hori sinatzearena da, horren aldekoa, une guztian, noski, zuek ere etxeko lanekin esaiazu, noiz egin behar dezuten, guk espediente municipalizazio espediente guzti hori martxan jartzeko, abian jartzeko, eta ordurako presteukitzeko, eta langile guztiek altan eman, eta guzti hori egiteko. Baina ez digute esaten ezer, aurketzu dute, konpromiso hartzeko dokumentutxo bat, orokortasun batekin, eta hor gelditzen ordu. Nik eta kontu hartzaileak baldintzatzen dugu noski, konpromisu hortan udalak konpromisu hori hartzeko legezkotasuna ikusten dugu, baina baldintzatuta da. Esan behar diguzue, tauloritatik ze langile subrogatu behar dituzuen, bingoz, zein baldintzatan, noiz, zema denporarako, ze kostu suposatzen du, eta gero udalak ere utzi behar die udalereikin bat oso ondo, eta borondate ere udalereikin eustea baina, arazorik egon ez dadin, horren mantenua eta horre hartu behar dien erabakiak zegoeratan lagapen hori egiten den ere, hitzarmen hortan zehaztuta egotea. Orduan, nire aldetik behintzat konpromiso hartzeko arazorik ez, baina baldintzatuta bereien etxeko lanak egitea eta hitzarmen egoki xehetasunekin eta garbia aurkeztuta. Bai, plenora etorriko da, hori ez dut esan, badago hitzarmen tipo bat, udalak partzuergora atxikitzeko, onartzen ditugu, estatutoak, esan dugun bezala nahiak, gutxi gora bera, lehen hezkuntzako ikastetxe publikotan bezala, eraikuntza gurea da, guk egiten dugu mantenua, garbiketa, gastu argindarra, ura eta hori dena, jarraituko du udalan menpe, eta ekipamenduari dagokion gastuak eta funtzionatzeko eta langileen gastu horiek eta denak horiek partzuergoak hartzen ditu. Hitzarmen hori ja badago, beste leku askotan erabili dute, gertatzen dena da, orain erabili duten leku askotan da, aurretik aurreskola ez dagoen herri baten, atxikitzen dira, esaten diote hau da lokala, eta orduan ez da, orduan gureak beharko do, eranskin hori, nun jasoko dan, zehatz-mehatz, langileen prozedura zein izango dan, ez? Eta segurazki hori firmatu beharko dugu apirila baino lehen, eta hori gertatuko da, municipalizazio hori baino lehen, esaten gen dizuen bezala, hor EPA daukagu, 2026ko iraia ikasturtea hasteko, orduan oraintxe bertan hortan hitz egiten nahi gea, aldaketa hori, ez dakit, abuztuan, ikasturtea bukatu behar den bezala, eta abuztuko egun horietan egin, egun batzutan, egia da, formalizatu behar degula, hilabete osoa izan behar da, izan daitezke postegun, orduan, guain, trazadura hori ondo itxi behar dugu, urratsak ondo emateko, baino apirila baino lehen, hori hemen plenora hitzarmena etorri beharko da, onartzeko, partzuergon integrazioa, baldintza horiekin, eta gero espero dut, lehenago, ikara pixkat ematen dize lan ekarriko du nolako espedienteak ez ekarri ezaketen, baina gu prest eta municipalizaziorako egin behar dan urratxoiek, martxan jarriko ditugu lehenbailen, beti ere bermatuz langileen subrogazio hortan, aintzinatasuna eta batez ere aintzinatasuna eta egia da baldintzak partzuergoko lan hitzarmenekoak izango liatekela eta uste dut eta espero dut oraingo baldintzak baino beak izatea eta aldaketa zuentzat hobera izatea. Yo por mi parte... Barkatu, beraz planteamentua da konpromiso hori, baldintzatuta ez larritu, nik baldintza gartzea, nik uste dut langileentzako ere berme bada, ze bereiek hitzarmen hortan ja, konpromisu bereiek ja sinatzen dute,
bereien partzuergoa pasatuko zela. Hori da bilatzen duguna, ez? Esatea, ja, konpromesu hori hartzen dugu eta ja sinatuta uzten dugu horrela izango dela epe honetan eta baldintza hauetan. Hori bermatzeko pixkat bai konpromesu hau, baina baldintzatuta dago etxeko lanak egitera beraiek gureak egin dituguta. Vale? Bueno, nosotras por nuestra parte vamos a votar a favor. Somos el grupo proponente de la moción que trae este tema y lo pone sobre la mesa. Siempre hemos estado interesadas, sobre todo por las condiciones que se sigan manteniendo a las trabajadoras y trabajadores. Y pues dicho esto, nos parece correcto el protocolo que se nos está presentando y votaremos a favor. Bueno, yo como decía, por mi parte, desde el Partido Socialista siempre hemos manifestado estar a favor de la integración, pero nuestra preocupación también, y lo hemos manifestado en diferentes reuniones, recuerdo hasta cuando nos juntábamos aquí, eran las personas trabajadoras y así lo hemos manifestado, que se tenía que garantizar en este caso a las personas trabajadoras y sus condiciones. Y dicho esto, nos parece muy importante el tema de la seguridad jurídica, en este caso para el ayuntamiento, y el acuerdo que se plantea aquí para establecer las condiciones previas, en ese caso, a esa municipalización, porque tiene sus costes y tiene su enjundia. Entonces, nos parece importante y por eso vamos a votar a favor también. Orduan bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Hau batez onartuta gelditzen da. Puntua izango litzateke enplegatu publikoen soldata igora proposamena, eta izango litzateke bi puntu bata da 2025ko urtarrila batetik ehuneko 2,5ko soldata igoran hartzea, eta beste puntu izango litzateke 2026 urterako ehuneko 1,5ko igora onartzea 2026ko urtarrilak batetik aurrera. Esan, 2025ko abenduak 2ko datarekin, 14/2025 dekretu legegilea argitaratu zen, estatuko aldizkari ofizialean, eta horren baitan, sektore publikoko eremuko ordainsarien arloan enpresako neurriak onartzen ziren, eta horren baitan, adierazten zitzaigun, nola jokatu behar genuen, pixka bat, soldata igorekin, 2025 urteko soldatak igoerarik etzan eman, eta orain aukera ematen da, atzera eraginkortasuneko legeak ematen digu atzera eraginkortasun egiteko aukera, orduan izango litzateke 2,5 aplikatuko litzateke 2024ko abenduak 31ko soldaten gainean. Beraz, horrekin jada gelituko litzake 2025ko soldaten igoera, eta legeak aukera ematen zuen abenduan ere ordaintzeko, baino ez digu denborarik ematen, ze olako aldaketak egiten dianean, azkenean ez dira bakarrik nominek aldatzen, baizik eta kotizazio guztiak aldatzen dira, eta lan handia dauka, orduan urtarrilean onartuko da. Eta hortaz gain, ja aurreratu dira, eta adierazi dute 2026ko urterako ere 1,5ko igoera, ehuneko 1,5ko igoera aplikatu daitekela urtarrila batetik aurrera, eta beste zatitxoa gelituko litzeke da 0,5ko igoera, baina hori ezin izango da aplikatu 2027 arte. Ze berez ikusi behar da KPIaren igoera baldintzatuta dago, eta hori publikatuko dute hurrengo urteko lehenengo 3 hilabetean. Orduan, 0,5 hori 27an onartzeko aukera. Biak batera bozkatzitugu, alazatika? Biak batera, bale. Aldeko bozkak? Bale. Hau batez onartuta gelitzen da? Bale. 7. puntu izango litzateke 2025 urterako produktibitate planaren onarpena. Bai, hemen nik uste eta gian, nahia, eta Jonander igual zuek hobeto ezagutzen dezutela gaia, hau langile batzordeakin adostutako proposamen bat da, 2025ari dagokion ebaluazio baten ondoren, eta hemen plan hontan ezartzen dian mekanismoak beteta, produktibitate osagarri bat eskaintzeko udaletxeko langilei, eta zentzu hortan, lanketan bai idazkera eta Jonander ondien ez, dakit azaldu nahi bale ez zerbait. Legeak ahalbidetzen du printzipioz produktibitate planak egitea,
eta hor, bai esaten dana da, beti ere, iten batzuk jarrita, ebaluazio batzuk eginda, eta hor, iten horietara heltzen zean neurrian. Ez da konsolidatzen soldatatan, horre lortzen den produktibitatea, bezik eta ez daukaz zergatik urtero izan berrik, kasu honetan. 2025 urtean erabaki izan edo bai da egia guretzako nahiko kanpoan ez da ikusten, baina barruan bai lanketa handia egiten ditu gehala, prozedura aldetik aldaketak egon dialako, kudeaketa txostenetara txostenak egiteko, eta baita antolamentu aldean ere, bai lana gehitu zaigu, eta hortaz gain eskuak programara aldaketa egiteko eta izapideen liburua abian jartzeko ere, teknikari, administrari, eta hor dauden langile guztiek lanketa gehiago egin dute, eta orduak sartu behar izan dituzte. Orduan, momentu puntual batean ere da, horre aldaketa egiten nahi dira, eta bai kontrol gehiago egiten nahi zaizkigu, eta pixkat hori saritzaldea, edo bintzat inzeptibo hori, eta zerbitzua hobetzaldea, hau proposatu zaigu. Bueno, nosotras vamos a votar a favor, en coherencia también con el aval previo que ha dado la Asamblea de Trabajadores, y pues porque ellos ya han respaldado el plan, entonces nosotras, visto eso, votaremos a favor. Guk kezka bat daukegu edo, lehenago plantatutakoa, Majoriko langilek, hiru langilek udaletxeko errepeten da ere, ez? Orduan, Lurak ez, bat. Eta hori sartu barko zan hemen edo ez, hori da, bai ezko hauzkatuko dugu, baina bintzen sartz nin badaike aldaketa edo, hori zaigu ez dakit. Beraz, egia da kasu honetan, lanketa egin dela zehontan, baina egia da, Majoriko langilea errepetean dagola, eta errepete hori onartzen dela ere, udalak onartzen dula errepete hori, ez? Lehen ditzen dugu, ondo ikusten baldin bada, testua onartzea, nolabait koletilla horrekin, hau da, udala jartzen dunean, agian erantzi udala eta bere menpeko sozietateak, aterki hori behintzet iristeko sozietatera, ze berez, horri zalantzenek langilerik ez dauka, eta Majorik bai, lau bakarrik, gutxi, baina, nik uste zentzuzkoa dela, soldata igoera sektore publiko guztiantzat onartzen den bezala, halako eragozpenik ez baldin badago, jartzea udala eta bere menpeko sozietateak eta denetara iristeko aukera bermatzen. Ados nago. Uste, Majori batzutan beste aldean dago eta ez gea ohitzen zea, baina bereiek ere prozeduratan sartzen dira eta geroz da gehiago eskatzen diegu eta horiek ere lortzen dituzte kalidadezkoa, beraz, ni ados. Zerbait gehiago esateko edo bozkatzen dugu? Aldeko bozkak? Hau batez, onartuta gelitzen da. 8. puntua, kreditu digarrien espedientien berri ematea, ebazpena 2025, 1840, espedientea 2025 ikat 0017. Galderarik nahian nahiko izatu dira jarraitu. Egitzen dugu. 9. kontratzailearen ingerak espediente zenbaki 2025 26 eta 27. Ebazpenak 2025, 1215 eta 1216. Berri ematen da. 10. puntua, zanon sinatutako alkatetzako dekretun berri ematea, 25-berrogeita-hamabost, 56-522. Ez ez du bukatuko nahia, esan diate, azaltzeko zenbaki horien zergatia, badakizu urte bukaeran dekretuen liburua egiten dela, bai egiten da arazketa bat, dekretua sortzen da momentuan zenbaki ematen dio programak, baina batzutan dekretu horiek ez die bukatzen osatzen, sinatzen, eta hor zenbakitan korrelazio bat egoten da, urte bukaeran hasi dira liburu hori egiten, eta zuzendu dituzte dekretu bihurtu etzien zenbakiek, eta sistemak utzi da honen eman iten ditu. Orduan, zuen jakiteko horregatik azaltzen diela epe batetik aurrera, eta gero hor 1757-tik 1880
baina beste guztiak die, bere garaian anulatu dien dekretu horiek, berri bat egin danean programa kutsuna ikusi do eta horregatik eman dio zenbaki hori. Orduan, jakiteko sistema informatikoaren gai bat dala, eta esan diate administradik azaldu zazu ze bestela pentsatuko du berremen zertan gabiltzan, eta hori sistema gutxunea egiten da momentutik zenbaki hori berriro ematen dio. Eskura pasatzen denean ez da hori gertatuko, ze dekretu egiten denean ordun ematen zaio zenbakia. Beraz, arazo horiek saihestuko ja, bale? Bale. 9. puntua, Ordiziako Udal Talde Sozialistak aurkeztutako mozioa epidemian aurrean prestatzeko nazioarteko eguna dela eta abenduako 27. Marcato, es que nos estaba llegando con retraso la traducción. Bueno, pues como bien sabéis que lo traje a comisiones, el 27 de diciembre es el Día Internacional de Preparación ante las Epidemias. Desde nuestro grupo municipal socialista este es un tema al que le damos muchísima importancia porque al final tiene que ver con lo más importante, ¿no? Y lo hemos visto con la COVID, que es la salud de las personas, incluso la vida, ¿no? Y tenemos la suerte de contar en nuestro grupo municipal con una persona que además se encuentra hoy aquí presente y que de esto sabe mucho, que las epidemias, como hemos hablado en otras ocasiones, pues van y vienen. Entonces acabamos de pasar una importante que no habíamos vivido y que ha traído consecuencias que ninguno ni ninguna de nosotros habíamos tenido, como ha sido el hecho de quedarnos en casa y de enfermar de una manera pues, más violenta que con otras gripes, incluso en algunos casos de fallecimiento. Entonces es un tema que nos parece muy importante, que tenemos que desarrollar acciones concretas, que como ya lo he manifestado en otras ocasiones, no lo podemos dejar pues, a la voluntad de la ciudadanía y al buen hacer, ni a las campañas que pueda haber de otras entidades, sino que como ayuntamiento, pese a no tener obligaciones legales, creemos que podemos realizar algún tipo de acciones coordinadas, dirigidas y planificadas. Y es por ello que planteamos los siguientes acuerdos. Primero, adherirnos simbólicamente al Día Internacional de la Preparación ante las Epidemias proclamado por Naciones Unidas y difundir así su mensaje ante la ciudadanía en medios de comunicación propios o locales. Como punto 2, impulsar campañas locales de sensibilización y educación, dirigida a jóvenes y especialmente a colectivos vulnerables, dando la importancia precisa para prevención y preparación ante estas crisis sanitarias. Concretarlas además pues, con algunas asociaciones, Cruz Roja, impartir charlas, que estemos concienciados. Reforzar la coordinación con entidades que tienen sus propios protocolos, como pueden ser Osakidetza u otras instituciones sanitarias, y así poder garantizar una respuesta rápida y eficaz ante posibles emergencias. Promover el enfoque de una única salud en las políticas municipales, integrándolas con la protección de medio ambiente y seguridad alimentaria. Fomentar y planificar la cooperación y solidaridad comunitaria, apoyando a aquellas asociaciones locales que trabajen en esa prevención. Y actualizar la Carta de Servicios de la Agrupación de los Voluntarios de Protección Civil de Ordizia y el Plan de Emergencias Municipal, que ya lo hemos traído a colación en otras ocasiones, incluyendo protocolos claros y procedimientos en el caso de epidemias. Todo lo que no está protocolizado o planificado no existe y se deja al criterio pues, de la voluntad, y creemos que, bueno, que son planes que se tienen que actualizar y que son protocolos que con lo que hemos en este caso vivido pues tenemos que sacar conclusiones y tenemos que aprender. Y también formular un plan de formación de todos los agentes involucrados. Creemos, como comentaba, que pese a no existir una obligación legal, no deja de ser un ámbito importante que como ciudadanía, la ciudadanía lo merece y nosotros como entidad local podemos ofrecerla en mejores condiciones de las que la estamos ofreciendo ahora. Por eso hemos presentado la moción y os animamos a que la votéis a favor. Perdón, es una mala costumbre de hablar de nosotros, la ciudadanía. Soy del pueblo, ¿no? Somos uno, vaya. ¿Perdona? Perdón, que no somos nosotros y la ciudadanía, somos la ciudadanía todos. Nos queréis que ponemos en un lado y la ciudadanía del otro. No, eso. No, a ver, nosotros cuando lo presentamos, pero cuando hablo de que es bueno para la ciudadanía, hablo de la ciudadanía en general. No sé si me he expresado, ¿vale? No.
Bai, bueno, guk aurrekoan informazio bat zerretan adierazin dizun bezala Ana, gaina gaur hemen Iñaki dago, eta ez, nola ez, alde ingo dugu, baina pixkat, bai, behintzet dagokigunetik, ez dakit, batzutan zorionez esango nuke, beste batzutan tamalez, baina epidemia bat eta pandemia bat gauza handiak dira, osasunaren eskumena da, logikoki gu bai prestatu beharra daukagula erantzuteko, baino nik uste kasu hoitan ez dagokigula guri protokolo horiek zehaztea, ze protokolo horiek etortzen zaizkigu, koordinatu behar gea, etortzen zaizkigun agindu horiek beste lekutan bezala ondo eramateko, baino ez dala guk gure kabuz egin ditzazkegun gauzak, baizik eta modu koordinatuan osasun gintzan gainea ez dut esango eskumena, gaitasuna, trebezia eta ezagutza dauketenek esartzea zer egin behar dan eta zer ez, eta hor ere, aipatzen da ez, bai Osakidetza eta osasun zentroa eta bar, osasuna bere ikuspegi orokorrean ondo, baina epidemiei buruz eta hitz egiten ari geanean, bat, gaitasunik ez daukagulako, guk ez daukagu plantillan, mediku bat bera ere, orduan ez daukagu ezagutza udal bezala, eta nik uste onartu beharra daukagula, bakoitza ze esparrutan mugitzen gean, esan bezala, gure esku dago, holako egunak ere ondo etortzen dira, gogoratzea, zer gertatu dan, orain epidemia handi bat dago momentu honetan martxan, gripearena, urtero bezala, bakizue gogorra dela, eta horren aurrean guri dagokigu adi egotea, bai Osakidetzatik edo osasunetik jaso ditzazkegun laguntza esketa agindu guztiek egitea, baino gure kabuz bakarrik gauzak egitea zaila dela eta hori adieraztea, ez? Baina alde bozkatuko dugu noski. Bat emategillo, bozkatzen dugu estela. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak, abstentzio. Onartuta gelditzen da, Podemoseko bi abstentzioekin eta beste guztien aldeko bozkakin. Bale, eta galderreguetan, zerbait? Ez. Bale. Eskerrik asko. Galderruik ez bali nago, hemen bukatzen dugu plenoa, eskerrik asko, urteko azkena, petxatzet ikusiko gehala, ostiralean gonbidatu zaudete denak, eta bestela ondo bukatu urtea eta beto hasi. Eskerrik asko. Lo quería decir.